Badakizue zergatik etorri garen gaur hona? Bai, zergatik? Bai, oso ondo. Bueno, guk badakigu gaztean landu duzuela Erroma. Eta orduan, etorri gara gaur hona, Erromaren kontu batzuk zuekin pasatzea. Gu, kantola honetakoak gara ere, baina zuek baino pixkat handiago. Debeatze laugarren mailan gaude. Badakizue zer den hori? Berdin dira. Bueno, hasteko erromatarrek egindako hainbat gauzaren hitz egingo dugu. Horretarako, pantailera begiratu behar duzue. Vale.